Era puntu eusek aurkezten du jolasak eta solasak. Urteko hilabeteak. Urteko hilabeteak ikasteko modu polita, ezta? Kotxean goazela, soka saltoan, erabili jolas eta solas hauek nahi duzuen erara. Errepasatuko dugu? Urtarrila lehena, bigarren otsaila, hirugarren martxoa, gero apirila, maiatza jakintzazu da bosgarren hila, seigarrena ekaina, ondoren uztaila, abuztua guretzat hilabete ona, iraila eta urria gora udazkena, azaroa nola den 11garrena, azkena